¡Sator! Tira. Fundamentu pixka bat lagunak. Berriro egingo dugu agurra, ea. Arratsaldeon, Sator! Kontxo, seriotasun pixka bat, mesedez, eh? Ea, ezaiguzue lagunak, ezaiguzue adiskideak, nola izena du herri dotore honek? Horixe ba, beraz, Arratsaldeon, Santurtzi! Eta Arratsaldeon, Santurtziarra! Ase ongi etorri makala. Aurkezpena egiten ere, zozo mortalaiz, txurri. Mirri, pasatu egin naiz, eh? Begira, hemen denek ezagutzen duten nire aldarte ona. Nire txitxeron egokia izateko gaitasuna. Jose txoitu arte baino aspergarriagoa aiz. Ikusi eta ikasi! Baina! Oh! Tunanteak, lortxagabeak! Hauek ez daukate ez edukaziorik, ez jarrera aproposik, ez ezerrez! Mirri Xiriton, ale, zuen ikuskizuna ikusi nahi dugu berehala! Pizkalabroa, baina hauek ez dira gauza, ez dute inoiz ta juzko ezer eginko. Baina, ze egin duzu, mir, tira, baina, Gaizki hasi gara, eta gaizki hasten diren gauzak oso gaizki bukatzen dira. Akabo, amaitu da zuen aurkezpen tamalgarria. Kutsatu baino lehen, kantu eder bat abistu behar diegu! Doño alaia eta goxioa duen baladatxo lasaia, adibidez? Ni pentsar, indarra eta sugarra duen kanta, vibrantea,
arrinku trinku! Arrinkun trinkun trankun mailuaren hotza, arrinkun trinkun trankun mailuaren hotza, hemengo lagun hauen festara poza. Lan lara lai, lara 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 larai, lan lara lai, lara lara larai. Zagarra lore lore denbora denean, zagarra lore lore denbora denean, gazteak hankakari soinua astean. Lan lara lai, lara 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 larai, lan lara lai, lara lara larai. Mailuaren hotza, arrinkun trinkun trankun mailuaren hotza, hemengo lagun hauen festara kopoza. Lan lara lai, lara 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 larai, lan lara lai, lara lara larai. Iru ta iru sei dira ta iru bederatzi, iru ta iru sei dira ta iru bederatzi, festa giro honetan ez gabiltza gaizki. Lan lara lai, lara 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 larai, lan lara lai, lara lara larai. Mailuaren hotza, arrinkun trinkun trankun mailuaren hotza, hemengo lagun hauen festara kopoza. Lan lara lai, lara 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 larai, lan lara lai, lara lara larai. Zagarra lore lore denbora denean, zagarra lore lore denbora denean, gazteak hankakari soinua astean. Lan lara lai, lara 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 larai, lan lara lai, lara lara larai. Bakardade epel eta iluna, noiz azalduko da balkoi honetatik jetxiko nauen zalduna, noiz agertuko da nire bihotzeko printze kutxuna. Hene, norbait da bilor, enago gor, zaldi bat dator. Hau irrika, hau kilika. Non zaude, Julieta, biok elkarrekin jango dugu, txuleta. Badator nire zalduna, politxata txuntxuna, guapua eta diruduna, akaso biboteduna? Hau porrot astuna. Zalduna bihurtu zait, astoduna? Entzun ezazu ondo, ni naiz Romeo astondo. Ez zara galaia, ez da ere garaia. Izango duzu behintzat mintzatzeko gaia. Jarrezazu harreta, moñoña Julieta. Zure begien diztirak utzi nau guztiz. Erreta, emaidazu favorez baso bat uraz beteta. Hau da negar gura, murutik bera bota didazu, ura! Neurtu zure hitzak basurde ustela, burutik bera botako dizut lorontzia bestela. Neskatilatu nante. Ni basurde, eta zu, elefante! Hau, Maitale Ergela, horrela jarraituzkero, botako diot, pastela. Galdi Leonor, ni hemen, eta zu hor! Hor, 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 hor. Utsa eta itxusia daukazuzuk testa, eta gaurkoz, amaitu da, festa! Festa!
Julieta Crudela, bukatu da betirako, gure amodio. Epela. Baina hor konpon, ongi etorri ETV sorpresa lehiaketa mundialera. Gaurko lehen finalista, zuekin txirri oroiakintxuz ignorantibo. Hau, Santi Mamineko basurotik zuzenen, zuzenean datorkigu babori horpegiarekin, Txiribiton, Australopithecus, Neanderthalensis. Eta ez da gastronomiari buruz izango, eh? A fastidiarse! Erki bada! Bi lehiakideak hemen ditugunez, askar batean egingo dugu, galderak egiteari! Az gaitezen bada! Horreindik ez gaitutak hasi eta saria zein izango den jakin nahi? Saria? Ba, saria izango da... Santurtziko gazta famatu bat, eta... Izia zabalgo, sardina dozen ardi bat. Egi esan, sari bezala neko aldrebeza da. Baina, bosta xola, ni prest nago! Ederki, kanbola roxau prest dago nez, hazi egingo gara bada, ETV sorpresa! Deiak ito. Nori zango dena urkizli, ETV sorpresa, leiak eta mundialean? Aixo, ezaio zu emesedez babori honi, saltin banki honi, norden, ETV sorpresa lehiaketa mundialean, aurkezle. Norda? Hori zebera,
Super Mirri galdera goitia erantzun gabekoa! Ni nahiago nukea urkezlea Estitxu Fernandez izatea, baina tira... Ale, ale, txirrada gutxiago! Asingo gara bada, galdera kegite! Txordotan emango den ETV sorpresa lehiaketa mundiala! Etzaidak importa! Idearik etzaukea, victorik etzaidak importa! Ikusteko izango da lehiaketa honek izango duen audientzia kaskarra! Ari da! Berandu baino lehen, egin desagun bada, ETV sorpresa lehiaketa mundialaren lehen eta asken galdera! Entzun ondo! Ze telebista katetan ikusi alizango da, ETV sorpresa lehiaketa mundiala! Telebost? Al Jazeera, acaso? Aquí, Txorierri Telebista. Es, eta es. Desastre. ETV sorpresa lehiaketa mundiala. ETV ikusi ahal izango da noski. Baina, erakusketa lotxagarrionen ostean, bota egiko gaitiztek! Mirri, eta zer egingo dugu orain? Zer egingo dugun? Bai. Pellokeriak utzi eta txirrindulari sartuko gaituk. Karreristak! Patuko uste bezain errez naizu edin mersixan ni naiz luixo kaña inauzu arrapatuko naixe nuke baina opeño peño peño kopi kopi kopino mari mari marino popo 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 lido oño oño loroño norbait atorrazkena la ote da handia dugu baina tropela maixera bozina jo eta jo dator goitik bera ara txirrindulari txiribiton bera opeño peño peño kopi kopi kopino mari mari marino popo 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 lido oño oño zaizun errima polita, ederrago zaude ahoa itxita. Zuk egin zozketa eta ez hartu kasketa. Oso ondo, tira. Ba, dena prest dugu. Nola ez. Trikitraka trikitroneko geltokian, ara, ara, altzairuak eta guzti. Aste hautagai arraroak ditugun gaur. Apuntatzen dira gure zozketara. Bat aterako dugu.
Santurtziar mordoa. Eta indartxu etorri behar da, eh? Bestera ez da dilla etorri. Isiltasuna mesedez. Maialen Ramos! Maialen, Maialen! Ara, ara! Opa, Maialen! Maialen, ara! Arratxaleon, Maialen, eskerreskar! Ondo, ondo, iritsize azkenian! Ia ba, Maialen, zaiguzu, nungua zea? Nongoa? Cabieces. Cabieces. Eta zenbat urte dituzu? Sortzi. Sortzi, ederki. Begira, Maialen, ze dotore torri den txirrimirri eta txiribitonen kamisetarekin. Trampa egin dugula dirudi. Nola atera duzu kamiseta hori? Erosi egin duzu, haize ondo. Nola funtzionatzen duen gure mertxaiz laizin? Oso ondo, Maialen. Faktoriak. Norbait agurtu nahi alduzu. Inorrez, zure ama ere ez? Bai, ama bai, ala. Ederki, ba, mucho ama, guzti bat dialiko jagumeneka, antxaloa. Hori da. Maialen ekin hitz gutxi aizue, bera erruletan pentsatzen ari bai da guztiz, eta bagoaz Maialen eta biok, katxinuroak ipintzera, guazen! Opa, guazen! Eskerrik asko. Ai, ai, ai. Zatoz, Maialen, zure txando data. Iba, Maialen, zure kamisetan dauden paiaz horietako bat ateratzen balin baduzu opari ederra edukiko duzu. Beraz, kontzentratu, hartu ruleta, eta eman gogor! Juanita detektibea, beraz, oparia zure zorionerako hauxe da. Ea, ea, ea. Kampin denda izugarria! Zorionak! Hemen txera aukazu, kajanetan. Begira, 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 zer dara mazun etxera! Maialen, abentura zale altzea. Bai, ala, eta orain gehiago kampin denda honekin. Noski ba, guazeko Maialen, zorionak! Aio! Aio, arte! Zondo, eh? Thank you.
txiribiton, ez edi kaskarro jarri motel. Mirri eta biok artista paregabea gaiuk. Bate xere, iria darro jotzen. Lasai, txiribiton, tira. Lasai, morrozko, lasai. Begira, ire espiritu oldarko hori baretzeko, kantu eder bat kantatuko dia. Eta dos, beraz, gozatu, erlaxatu, eta entzun. Nire kantu musikatuak, nire ipuin musikatuak, alaxe du hasiera. Atzo Hendaian nintzen. Hendaian nintzen, gaur berriz Parisen. Atzo Hendaian nintzen, gaur berriz Parisen. Traka, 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 tren. Traka, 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 tren. Ari naiz ibiltzen. Atzo Pasaian nintzen, gaur berriz Londresen. Atzo pasaien nintzen, gaur berriz Londresen. Txapla, txapla, txalupan, txapla, txapla, txalupan, ari naiz ibiltzen. Atzo Gasteizen nintzen, gaur berriz Berlinen. Atzo Gasteizen nintzen, gaur berriz Berlinen. Egan, egan, egazkin, egan, egan, egazkin, ari naiz ibiltzen. Atzo Bermeon nintzen, gaur berriz Soiluben. Atzo Bermeon nintzen, gaur berriz Soiluben. Zingizanga txirrindan, zingizanga txirrindan, ari naiz ibiltzen. Atzo Gorbean nintzen, gaur berriz Usturren. Atzo Gorbean nintzen, gaur berriz Usturren. Japa, japa, japa oinez, japa, japa, japa oinez, ari naiz ibiltzen. Ateratzen dugun hemendik. Gure txirrinda eramateko prest. Hauxe. Ja. Zein den honen izena, isiltasuna mesedez. Asier Muñoz! Asier! Hala! Arratxaldeon! Asier! Arratxaldeon! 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 Asorri, Asier! Zuri lagunekin jolastea gustatzen zaizu, ala? Bai. Bai, zertara jolasten za lagunekin? Kontatu. Pilla. Tok, pilla, pilla. Pilla, pilla, arrapaketara bueno. Legia. Osondo, osondo. Bazitrebea izango zara motel, nire zaldia, baina azkarrago etorri baitzea. Korrik egitea gustatzen zaizu? Bai. Bai, tipo azkarra zea, eh? Zer moduz ikastolan? Nota honak? Bai. Kalabazak? Bai. Bai, jo. Mutila azkarra da, Asier. Bai, erri bigi. Asier, norbait agurtu nahi alduzu, adibidez, zure familia? Bai, ala?
Bai, ederki ba, agurtuta geratzen data, txalo, momentu zazierrentzako. Hori da. Eta orain, Asier monosilabikoa eta Pepito azkarra, erruletaz tintzera goaz. Tira, Asier, momentu zerruleta hartu, baina lehenengo gauza bat, lehenengo gauza bat. Publikoaren zako, erakutsi ondo bazkalduta etorri zaretela, bai, ederki animatu Asier. Beraz, Asier, hartu. Eta sendo baten azpian, jakintxuenetan jakintxuena, etzanda zegoen. Bat batean, urrutitik hiltzaileenetan hiltzaileena, etortzen ikusi zuen aizkora gainean zeramala. Hiltzailea bere gana iritsi zenean, oinetako bat eman zion zera esanez. Hiltzeko prestatu zaitez, zahar! Jakintxua etzen arduratu ere egin. Begietara begiratu zion zera esanez. Bai, badakit zertara zatozen, baina esan, egia da hitzesko hiltzailea zarela? Noski, norbaiti hil egingo dudala esaten badiot, hil egiten dut. Primeran, agian nire azken bidesioak bete ditzakezu orduan. Bidesio? Zein da zure lehenengo desioa? Zuhaitz honetara igo zaitez, eta topatzen duzun adar lodiena moztuzazu, mesedez. Hil baino lehen hori da aldazure desioa. Bai, dagoeneko zaharra naiz, eta horrekin konformatuko naiz. Hiltzailea, zuhaitzera igo, eta aizkoraren laguntzaz, segituan bota zuen adarrik potoloena. Zuhaitzetik jetxi eta aizkora igoaz, jakintxua hiltzeko keinua egin zuen. Baina jakintxuak zera esan zuen. Azken desioa falta zait oraindik. Arrazoia duzu. Hitzezko hiltzailea naiz. Zein da zure bigarren desioa? Hartu moztu berri duzun adarra, eta jartzazu berriz ere zuhaitzean. Baina, ezinezkoa da hori. Inork ezin du hori egin. Ba, ezin baduzu hori bete, eta hitzezko hiltzailea bazara, agian bizirik utzi beharko nauzu. Aizue, zein da kondaira honen ondorioa? Ba, benetako indarra,
ez da gauzak suntxitzeko erabiltzen dena. Baizik eta eraikitzeko balio duena. Hala uste du baita Inigo Magoak ere. Suelto. Kaixo, segura eta prestua. Amoña Martxelonen urtebetetzea denez, opari batekin idiot, non dauzkazue zilarrezko bitxi interesgarriak? Auskalo! Auskalo! Horko apalean daudela! Oh! Oh! Ah! Kanbila da hori. Ez desimulatu! Ikusi egin zaitut! Zok txiketu duzu guztia! Gezurra! Ni alde honetan nengoen, eta txikizioa beste alde hortan izan da. Ez nauzuna ez dugu!
Nik oso bizta zorrotza daukat. Bai, Ba, komprobazio bat egin beharko nuke. Zaude pixka bat. Bai, nor da? Bai, nor da? Bai, nor da? Nor? Nor, nor. Segura eta zorrotza, agerian dagon biztan, biztak eskagarria daukazula benetan. Zu izan zara, nik ikusi zaitut, eta hemen nik agintzen dudan, ez? Zu, kalabazora, hatxilotua zaude! Baina, baina nik ez dut ez dut, Doktore batzuk behar ditut, Amona Marceloni erregalatzeko. Uste dut, horko txoko horretan dobela, kuleroak eta kantzantziloak. Ja. Seiru itzen hauek, haundiegiak Amona Marceloen zate, eh? Amona gurtea ditu, baina tipo oso ona. Hauek? Oso sexiak, Zagit, Amona pikaroia da, baina inbeste ez dakit ba, Hauek bai egokiak, Amona Marcelon, izugarri atletik xalea delako! Atleti! Eta madiren kulero, bekerzen! Gora eskuak! Gora! Eskuak altxatuko esan ditut, takain arrua! Hatxilatu azade! Baina, nik ez dut etxer egin, Niru guztia desagertu da! Eta zuzara, dendako bezero bakarra! Aixu, ni bezero bakarra, eta zu, segurata bakarra! Ole, ole! ¡Calao, Zora! ¡Nuen usteko, lanbide hau, horren gustoko aizango nuenik! Zapotelo bat konpontzea besterik ez zain falta! Zuele, Amona Marcelonentzat, opari erosten altzatu! Ea gustako zerbait aurkitzen duzun! Yeah.
Ez ezkutatu nazkantea, etorri ona, ederki ordainiko duzu egindako guztia. Seguina. Lanean hasi baino lehenago, nire azken asmazioa aurkeztu nahi dizut. Tirano beldurgarrien zuziri berria dau. Mundu guztia menderatzeko diseinatua. Probatu, probatu. Pinochet baino famatuagoa izango zara. Eta orain txiribiton urrutira bidali behar dugu. Urruti, urrutira. Oso urrutira. Oso, oso urrutira. Oso, oso, oso urrutira. Oso, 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 oso. Thank you.
Santurtziarrak! Ongi pasatu alduzue! Gozondo! Agur politak! Beste batean itzuliko gara! Hori da, baino ospa egin baino lehen, zalaparta, azken zalaparta antolatuko dugu, bai? Hori da, denon artean burrumba da latza egin behar dugu, ea! Zene batera! Triki, traka, triki, tron! Triki, traka, triki, tron! Ia ba? Triki, traka, triki, tron! Triki, traka, triki, tron! Triki, traka, triki, tron! Ederki! Osondo! Giroa parta sortu dugu! Guk behitzate ederto pasadugu. Eta norbaitek ez baldin badu horrela pentsatzen, a fastidiarse! Alza Felipe, trulalai, trula, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trula, trulalai. Libertadea eskatzen diogu herri honetako alkate jaunari. Eta jendea alegratzera gaur garagu ona seketorri. Entzun herri maitea alaitu jendea. Esusto handirik hartu gu hemen ikustean. Alde egingo baitugu festa maitzean. Eta itzuliko gara urrengo batean. Alza Felipe trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe trulalai, trula, trulalai. Alza Felipe trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe trulalai, trula, trulalai.